Enpresa honekin geldirik ezin izan. Etorri zirenetik beraiek egin zutena zen gure lan baldintza murriztu, gure soldata jaitsi. Orain zutik jarri gara langileok eta aurre egingo dugu borroka honekin, gure eskubideak mantentzeko. Se hicieron unos paros desde febrero, unos paros intermitentes, hasta llegar a San Fermines, que fue nuestro tope para poder forzar una negociación con la empresa. Y en San Fermines sí que dimos el salto a la huelga indefinida, con una participación masiva de la plantilla y con un apoyo total de la ciudadanía. Hasta aquí hemos llegado. La empresa no dio su brazo a torcer, no quiso negociar. Gero gertatu zena zen, geratu ginela bakarrik. Lab moduan nahi genuela jarraitu grebarekin, baina beste sindikatuek esan zuten eten bat egin behar genuela udan, berreskuratzeko borroka irailean. El conflicto continúa, seguiremos con las acciones. Este día 24 tenemos una concentración en frente de Mancomunidad y en septiembre volveremos al formato de huelga indefinida porque creemos que es la única manera de conseguir nuestros objetivos. Gero beste aldetik eskertu nahi dugu herritarrei bere elkartasuna, beraiekin jaso deguna izan da izugarria, benetaz eskerrik asko. Zuengatik ere egiten dugu, zeren eskatzen duguna da ere, kalitatezko zerbitzu bat. Así que printzipioz bihotzez benetan eskerrik asko.